Bueno, oso ondo irratian. Orain telebista, Finlandiara animatzen zarete? Animatuko ez gara, ba. Venga, guazen ba. Alta baxa! Finlandia saioa Edurne Garmendia eta Bioren eskutik. Bueno, aipatu behar dugu gaur publikoa gainera hori jota onjarbitik etorri zaigula. Gainera, ze polita, ze polita! Jende guzti hau hori jota onjarbitik Finlandiara etorri baldin bada zuekor geratuko zarete. Eta hau laburra izaten da eta benetan intentzua. Igande gauetan ez dago hau baino formula hobea horik eta. Finlandia! Konbidatuak aurkezteko ditugu? Na, vamos a ekarri. Jose Antolosa eta Xavier Euskizen! Programari ekin aurretik nahi genuke favori txiki bat egin behar diguzu, Osan. Zure eskuarren aztarnatxo bat nahiko genuke onako baldosa honetan. Hori dakizu Hollywooden eta tipikoa izaten da, eta hemen ere nahiko genuke onelako bitxikeria bat. Bai, zure eskutzarra aprobetsatu, onako marka jaso, eta ETV Boulevarren jartzeko. Zagori hori egingo diguzte. Baina zuzue, Josean, urduri xamar dago. Baina lasaituko dugulakoan. Bueno, txaketa zikintzen zeten bitartean, bera indik, eh? Hemen atuatzen, eh? Hain beste diru patutako txaketa. Hemen niko de bordo. Fuerte ingar duzu, fuerte, eman fuerte. Oitu, oitu. Eman. Zendo esko. Ah, baina. Oh, mira. Baina, baina. Bueno, Jaun Andreok. Hori gorde zazue, egunen batean diru asko balioko duet. Horein ere, bai honek. Momentu historikoa. Jose Antolosa duna. Zama, Jaun Andreok. Ongi etorria bigote Finlandiara. Eroso zaudete, gustora zaudete. Oso gustora. Esan dituet, Josean urduri xamar. Baina hormi hoi honi urpixka gehiago faltazitza joan oso seko gehiatu egeta, betu. Bera lekuan dago, bera lekuan dago. Ezala Bilarrusa ingenueneko amasadora falta. Bai. Zer maik hartu nahi dezue? Bai, egi esanik zei bat klaka pare bat hartuko nintz. Bai? Nik gauza esango izu, nik karterari gabe eturri nahi. Ez, lasai, hemen badao, badao eta kamarera dao. Kamarera jotxingo dugu, edateko pixka eta pikatzeko ere, bai. Bueno, hor txe ikusten duzten ez dela. Eta honako berriz neuretzako hartuko dutzen. Mila esker, mila esker. Barkatu baina holako kamarerak nahi genituzke kantxan ere, pepsikolan neska baino. Iztar sendoago aditu honetan. Bai, horra aditu honetan, eh? Gehu ere gustatuta gaude. Horren izarra baserriko jasko namezela, jo. Gorrak eta fuertek. Ke tonto. Depila duta gero noski. Bai. Eskerrik asko. Bai. Segi ondo. Aio. Bale bagalera ingezkizu. Zukin hasiko geha, Josean. Nekin hasiko altzatea. Josean Tolosa, bai, pilotario ja, guain estatari lanetan, Xabier Euskizekin. Bai. Aztelenan debutatu zenun? Ez, aztelenan, ez, jai ezan. Josean, frontona zaida, alegria, frontona. Alegrin ez zuan, Xavier, eta zure geizkiza biltza. Eibarren debutatu nun da jai ezan, iruita maseien. Iruita maseien altzak. Bai, bai, iruita maseien. Baina mordoska, pasadak eroztik. Beste galdera bat eba auket, lau final jokatutuzu buruz burukoan. Bai. Biak erretegi bigarrenan kontra.
Bai. Hiru galdu, bat irabazi. Dana etzazu esan, dana etzazu esan. Bai, bai, bat irabazi nun, baino nola irabazi gaina, esku lertuta, esku odolduta, eta zazpitik errebotea jiston pelotazoa eman da. Oi, ama! Bai, retegiri, amargarrena, retegiri, Xabier ez aizko atzai zen, baino amargarren txapelak endu nitxoan, eta hue ikera garri. Gogoratu guen naupa, han nitxoan bai. Nire. Bai, bai, bai. Gogoan dut, retegirrenak sekulako zartako eman ziola, eta zazpitik, Jose honek, gure Jose honek eraman, bai. Eta orduntxe, lehertu zitzaion, baba, ez aldala, Jose honek. Final hortako irudiak, brutalak dira, eta final epiko inetako izan zen, 89 urtekoa, eta irudia dauzkagu gainera. Bai, bai. Aber, ikusi ditzakun irudi horiek. Pero, hortxe ikusten duzu, eh? Bai, ja, hortxe are hor azaltzen da. Bai, bai, entzuten duzu. Bai, ba, hor da honeko, ja, baba lertuta, netzikan, baba lertuta. Zer gertatu zitzaizu, Josean? Hor biti hor gora behidatzik jatze, eskoa behidatuta, mareatu gondi, xan? Gona behidatuta. Bai, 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 bai. Bai. Zer gertatu zitzaizu, Josean? Ba, asuntoa, tuarek gara hori horretik, nik talbot hori zoban, nian. Eta horret direzion asisti da, ba, neko gorra zinda, indarra ikekin, ba, baba, eta zitzaiaken. Baina, hoi ezek, hobena, talbot hori zona, nekanen, nire bezino batek, zekintzea zin, eta zekintzea izea lapurtu, eta neko txe jarri eta talbot txorizonte. Ai, ba, behira, ioki. Zekintzea izan duk historiako, kotxeri gogorrena, nire uste apaletako. Bai, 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 bai. Kotxe hori hausteko, kotxe irudiak. Bueno, eta ala ere irabazi esku horrekin, eta irabazi jaun handerok. Impresionantea izan, eta final hori. Neri, olio ikurria jarri Eta zure bakarrik, pijaman erikusi zaitu gozai horretan, Xabier. Barkatu dut zertan? Pijaman jantzita. Pijama, esan behar dut zenuke. Horren irudiak ere bauzkagu. Horren irudiak ere bauzkagu. Bauzkazue. Ikusi ezagun, behiratu zementxe, Xabier. Bai, gogoan ditut, bai. Hombre, Manu Maritxala. Goizeko seiak lardan gutxitan, entorri zitzaidan, Manu Maritxala. Hori egira, besoan esnatzeko garaia. Aurretik zu bere etxea. Xabier, horre eskuizea aia izera iten. Azkurean itxakan, Josean. Azkurean duan. Main dire txukuntzen. Eta jaun handreok, minutu gutxi barru, edo segundu gutxi barru ikusiko dugu, Xabier euskitze, bere pijamarekin. Hauxe da momentua. Politi askoa. Hortxe duzu irudia jaun handreok, Xabier euskitze pijamarekin. Hauz mendin erositakoa da. Hirurehun eta berrogeita hamabost bat euro ordaindu nituen. Hoi merkea da, Xabier. Ez merkea? Ez da, nesek, hauz mendikoa da bai. Jose Felipe hauz mendin osoan. Enekin pijamak sartu zituen. Xanti hauz mendi, bai, bai, bai. Oso ondo hartu ninduen Manu Maritxalarrek bere etxean, bere familia oso. Xabier, barkatu gehiago baino gauz bat esangoit, gizonak pijamakin ezik loikin behar, eh? Pijamakin ume jutetuko era, gizonak katutzio da, animarri lo, gizona bezala. Bani pijamari gabe, enauk gizon sentitzen, jose. Ba, bai, ez? Ez ki hori esan egin, Xabier, guri esan digutenaren arabera, eguneko hogeita lau orduetan ibiltzen zara, zeure pijama hori jarri eta. Soinean eramaten dut. Zer esan egin, momentu honetan pijama hemen daukazula, Xabier? Bai, momentu honetan. Erakutsiko Erakutsiko ez dut, ba? Filadelfia saio honetan? Ez, Finlandia, Finlandia. Bueno, igual da, ziminokeriaz betetako saio honetan. Finlandia, ziminokeri, bueno, guen goz gutxi. Erakutsiko egotzu hor duen? Hortxe, zuti jarri da mesedez, hortxe, altu mikrofonu. Nik ez daukat, ez zer, izkutatu beharrik. Xabier, jo, losatik goiz. Xabier, ez da egunero pijaman ikusten, Xabier. Xabier, euskite pijaman Finlandia. Zer, laundu zekon. Eta hemen egiten duen osoarekin, Jaun Andreok, hemen egiten duen osoarekin. Ez duzue lortuko gehiago jentzerik, baina tira, honekin konformatu beharko duzue. Xabier, dara xauxe errazbete eta hoge? Batman, Batmanena oso guztoko dut. Jaun Andreok, argi gera bedi. Ez ikutu gehiagi. Hau momentu historikoa dela Xabier euskitze pijaman Finlandian, hemen egiten duen osoarekin. Thank you.
Ez, eski galdera bat sortzen zaitu. Eskeri, horren eskeri, bai. Eski ez. Zer da zu? Ez ez diruiten egiteko muko galdera. Bai, oso, oso, gu etxepetela gara, lasai. Zer duzu buruan? Pijaman ikusten zaitugu, Xavier, baina gero horren azpitik zer, esan nahi nuke, betiko gaiunboak eramate dituzu, kalzontziloak, tangatxore eramate duzu, dinbili danbala... Ez, dinbili danbalan zalea, naiz? Bai, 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 eta bai, egia esan, ez du diru askorik gastatzen barruko erropan, ez? Pijaman bai, baina. Diru askotzio gastatu, herri, kalzontzilotan, Iperia gute izan 8x5 dozteikuk, bai, zera, esli boitakok, azur zereste boitakok. Sorten diete, alergia. Alergia ez dugu, oide glegia eta garbitzituko lako eta ondo aklaratu gabe, gero pito puntan erreit. Bueno, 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 eta hiri opea aldiko eskit jatzeko. Ez, ez. Oieko zer ez. Oso nahi du, Xavier. Aldamenen zuloa izateia eta hortik ganatako katxarroa. Bueno, bueno, bueno. Oieko zer merkeria. Ta Calvin Klein ez die, Calvin Klein hau da, Calvin Klein eharra inda. Bueno, nahikoa de hau, bale, nahikoa de horrekin. Nik hauek jantzi eta gero porbost talkon diru asko gastatu beharko nuke. Bai, bueno, zuen pelota kontuke aparte utziko ditugu eta beste pelota klase batea pasako gea. Eta egintunika. Ez dakit dauden ordua horretarako egarmen. Pelota munduko pelotak. Alegi, zuek Josian eta Euskitzu esautuko dituzue artekarik, ez da? Artekarik. Etxointazu, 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 aterkia. Ala, bazitzako, bazpare. Beste bat, Josian. Aundi egiten dago. Bazpare iriki. Zene botatzen ditu pelota. Guain zer dira, artekarik. Jesús, Sarinik, ian de pasa, earra ingo benuelo guiño, hemen, aeroplano egin. Bueno, ba, aukera nahi hau, mendi buelta bat egin, eta txistorra galtzak egin jantar, do botilla bat egin, baina, bueno, ba, ez zio geizki. Beti, beti gua, zea. Beti bueltan ez zekola, aizkorri, hemen di bezala diosiko, eh? Adios! I, de acuerdo, baina, aeroplano altxazak, bestela aizkorrin gainen, lur hartu kaila eta. Ase, batea otara kontrolatazi, jau! Ostia! Eman, india gaztak potrua! No, ez da gaibesteko izan, eh? Pintura bisetan txeko gua bestik, ez? Pintura entxar! Hi! Zaurizade gasolina, depósito zulatu inde! No, hi, lasai, hortxe urbian aterrizatuko dut, bale? Oba, eta ostatu da dituk egita salda pare bat engarratu dizkit, ez da? Hi, altxazak derrepentian aeroplanua, bestela San Adrian enkontra jugu atxuk da! Ez gaituk etxokatuko lasai! Joko jau! Ez diu txokatuko! Joko jau! Joko! Joko jau! Joko! Joko jau! Artekarik eta pelota botatzen hondi eta hola pare bate gantxo bialtzeko gokin gatu nahi eta Xabir Ruzukaldea kubata. Segi lasei. A ber, beste pelota, a ber, bota pelota, bota, bota. Zut, bota bera da, jata bota bera da. Zut, bota bera da, bota bera da. Bota bera da, jata bera da. Ezker bera. Osa, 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 ¡Suelto! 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 ¡Suelto
perfumen pelota, chico. Eantzak deshidratatu ingo aizta. Ez den arruzko baino, bai. Ba, bakarrik ez du bota gainera txapapera, dana gainera. Danak buena eman ditu. Ba, piti erre bota etxabiatzeko mundu. Oni katiuska jarrita buena, amateu, zortzitik. Pelotakin emozionatu jesat, baina orain beste zerbait aurkeztu barri zegu, izan, irratian, bueno, bazuen esketxik onenak jarri ditugu astean zehar, hiru aukeratu ditugu, han audioak entzutezian, baina orain iruditan ikusiko ditugu, zeuen zatirik onenak, Josean eta Xabierren bideorik onenak. Guria dana da ona, Xabier? Bai, aste honetan naritu, nahi zuen saio txoro hori aitzen euskadi batzean. Batzuk nabarmen duta datoz, emetxe iru. Lehenengoa, jakuziarena. Garajen bau, mendaka hola bainera zahar bat, eta botaz hemen txedakau, ja bainera, prepatuta, prepatzeko zeokau, eta elementukin hemen dauzkeu tubok desagueako. Eta ziotako, eharki. Xabier, erotuta gatxerek, betaurreko eta seguridadea oso garrantzitsue, Beti, hau, erdi. Guatxateat, Bai? Gomoratuko ezkara, ba? Marga, Xabier, zebat jakusi eskatu zizkian, zera eharki gatxik eseleako? Bai, alako zortzi bat kamioinka eskatu zizkiguten, behikulo longo itako asko. Eta linternero lanak egotea, zaizue? Ez, linternero lanak, ez guk saldo egiten duen materiala eta aberastu egin ginen. Bueno, lukatu egin. Guk lan gutxik edo, gutako egin lana. Bigarrena, txerria platerrakin patitzen zenuen ua. Hori ere ikusiko dugu, txerriarena. Jan Zaldala, Josean. Bai, behinkazi ematia nahi aldek. Emaiok, behinkazi joa. Bai... Zizi, zehok! Bete, ikutu egin. Hola, oso, no? Bai, ondo, Xabier. Launduko egin. Horre, gazego, beste egie bat eta beste... Bai, Zagobiako estiloan, beste zapore batean. Bai, baina, esan berra dago, txerrikumea, putakumea, zara, gorgo. Gora, hoi estan, Salamankako, hoi etxarri, etxarri, aranazko, hau, lakon bat. Bueno, etxarri dut goi, baina beha, etu. Giota kopeta hondi guadakek, Xabier. Baita, bai, eradia ginilea, azten eixek. Ia, arrotzeu disimulatzeko, baina horri gutxio dago, Bai, esan berra dago, baina tira, zein gogu bat. Bueno, Hori duk, txoak egin egin zena. Hirugarren bideoa fritoarena. Bai. Generalen etxen hola ikiu, hola egin, eta gero platz, eta ja egin daz. Xabier, hoi baina kemen gehiu izan baldek, favorez. Hola, xe. Hoi dek, ondo egin. Eta, orduan, xestot. Egu dioko Mikel Gustora gongo da, Eta, oain inbar duna dek, ba, hemen sartu, Sartu. Kontu, Xabier, eskuk erre gabe. Apa! Hoi, azkakeri! Baina nola sartuko zuen bat hau dena horretu. Hoi, baina hondi osartuko garegu. Bai, esan berra. Normalean frito bariatuk izateia, eta guk erabak egin unba frito bariatuk egin beharrean ba fritoa. Eta ez du arrazoi falta. Bueno, jaunandreak zuen botuak eskatzen aritu gara aste osoan zehar. Zuen botuak ezinbestekoak izan dira, hiru bideo hauek zintzilikatu ditugu gure web atarien. Non? eitb.com/dida. Eta botuak eman eta eman aritu zarete. Eta ja, irabazlearen berri emateko moduan. Badaude irabazlea zein den esateko moduan. Ikusiko dugu? Bai. Esan dezago ingelesez. And the winner is... The Perk. Txerriarena. Netbuka berriz. Bueno, jaunandro kontuz, hemen ordenagailu eramangarri bat jaukagu jokuan eta. Irabazlea da... Da... Eneko Lekue Abasolo Galdakaokoa. Txalo zentu lagu da dintza. Opa, Galdakao! Eneko Lekue Abasolo Galdakaokoa. Onda, Xabier. Bueno. Dudari gabe, dudari gabe. Bueno, txerrikumearena, horrendik ere gogoan izango duzu esketx hori, ez da? Izango ez ditugu, ba, gogoan imaginioiek sekulako arrakasta izan zuen honek. Bai, Xabier, baina mahen urte ba ama eskiu, horrendik txerrikumean jangabe, ikbisa horro ematek, baina atea ezek atatzen. Bueno, horrentxe aukera. Programa honetan zerbait baldin badago hori txerrikumea da. Hori segitu konpontuko dugu. Hola ere ez esan. Sar dezatela gure txerrikumean esedez, eta behira hone hemen txerrikume jatorrazkoa jaunando. Egin berria. Lotxu bat aguzti. Egin berria txerrikumea. Bere guarnizioakin. Mira, patata guarnizioa da guzti. Aproba txiki bat egingo dugu. Zaletxu geha. Lehiak eta txiki bat egingo dugu zuen baimenarekin. Oja, derroble gana da, amen. Minutu terdiko denbora emango dituegu. Eta nahiko genuke hau Segoviako estilo horretan, hau da, kandido, nola da hori? Kandido estiloan banatzea, eta hemen razio batzu banatzea gure publikoan. Bale, barkatu baino, otxerriko ba ondo inda da jakiteko, hartuta behatza mesatua. Ai, ama, ondo inda zeo. Ederki ba, bueno, lan hasiko bat jokortu.
historia garbitu, garbitu, favorez. Oh, zu bai txerrie, bueno, bueno. Bai, korta horre honu, ama, konkista horren, zera, oi asko, arrautze balde goi meidatzeko. Bai, ala. A ber, denbora martxan jarriko dugu. Gero partitzeko da, eh? Bai, bueno, ni ordu, banatu dingo diat. Ni, zeingo, txerrie partitu. Bueno, hori da, minutu terriko denbora dutazue, ea zenbat txerriku merrazio banatzen dituzen gure publikoaren artean. Buku ningo geha, bat zare. Presta, bai, pikatxo, atzera jarriko gara. Josa, dutik hasiko gaitu. Bueno, hasteko prez, iru, bi, bat, denbora txerriku. Oye, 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 vale, muchas gracias. Ay, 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 ori eke pala la bota azken segunduak sasoiko gaude. Bai. Txerriko mea banatuta dago, ikusi ez dagoen zenbat razio egin dituzten orain. Zenbat ezin behar ditugu razio. Gatozona, Armen. Abre, ikusi ez dagoen. Bueno, hemen, bi txerriko mea razio ikuste ditugu. Probatu ez? Xabia, txugu hartu. Ba, probatu, jatuko da. Probatu, jateko moduko da hori. Hemen txerriko mea bat, irugarren txerriko mea razioa. Hemen, bella. Zea, muturre, muturre, sudurra. Lau, lau garren razioa jaunan. Lau, oi, hortzak eta bana, Joseina. Horin dizuela. Hemen bezala. Eta bost garren razioa. Oh, zui, ez urra bezik, ez? Bost razio jaunandreok, bost razio egin ditugu. Bost razio. Txalo sorta denera! Bargatu. Genialen! Boatan da, zikintzen zaren zebralin daula gartzitu. Zebralin bixiatu, ader, gartzen guen, favor. Zeitu konpontuko dugu hori eta. Bueno, hortxe, jaun andreok, azkenean bost txerriku merazio banatu ditugu eta, zorionak. Bai, egia, hoi probatu behar dago. Bueno, aipatu behar dugu datorren astean beste bigon bidatu garrantzitsu izango ditugula. Jose Mari Iriondo eta Ainhoa Goikoetxea. Jose Mari Iriondo eta Ainhoa Goikoetxea. Eta esan barrik ere, zago, hauen inguruan ere, iru bideo zintilikatuko ditugu gure web ataria. Albidea? EITB.com/dida. Botu eman, eta azkenean, botatuenak arrek sari ere mongo du. Saria? Sari! Kristo saria dukago, eh? Bai, bai. Netbook oietako bat, ordenagailu txiki mundial oietako bat, oietako bat eman gozitu. Ez dakit zelan. Sin falta, netbook ordenagailu txiki bat, eta potentea, eh? Esan bezala orduan, eh? EITB.com/dida, hori del bidea. Barkatu, barkatu, baina uste dut, txerriku mea bezala iberikoa. Xabier, honek azala beste egiteak. Bilo, azala. Bueno, hori txostun dugu. Bueno, azala badu bentzak. Hori, zera, zintu behar ingo izan, neska, hori egin, eh? Bueno, jaun andro, gurrengo tartera guaz. Unen hori abitzen. Horain kirolera guaz, Xabier Azkar Gorta eta Mikel Olazabal datozkigu eta hau futbol kontuetan da gure txampioz! Barkatu, nor zaitugu? Ezet, azmatu nor naizen. Dire ustez, el entrenador, enmaskarado, ematen duzu. Ba ez, Xabier Azkar Gorta naiz. Oño Xabier, oño Xabier. Ezkaguta ezina zenden. Zorionak Xabier, ikusi. Zer nolako merienda prestatu digun Xabier regaurkonetan.
Bueno, zer gehiago, ez da, zuek dena merezi duzue niri aukera hau emateagatik. Golosinak bertan. Bolivian ere el bigotez deitzen didate eta nitaz gogoratzen dira, eta ni zuetaz gogoratu naiz nire urte betetze egunean. Ea ba, gure lankidek bide bajartzen diguten. Ikusazue, ez dakik unun gauden auditoreren batean edo. Baina ikusi, horko emakume hori. Behaltzea. Ipurdia zatuta gero itzura gabe dabil. Zainketan, ez dakit, begira berriro ere. Gran reserva da. Berriro ere, emba! Eta ez handu, bueno, bairu di. Ez tokala uzaino nikonek eta banoa. Xabier, ze iruditu zaizu hau? Bueno, den hori gertatu zaigu hori askotan ez da. Zibazen nengoenean, bankilloan, zitzagito ikusten, bueno, batzuetan hori egin izan dugu. Baina, hango temperaturekin eta behar bada, izerdituta ere izango zenuen ba? Bai, izerditu edo zeko-zekoa geratzen da, umedari guzti dagoelako Zibazen. Ikusitzagun, demorari galdu gabe, azteko emaitzak, emaitza harri-garriak beste bain ere, Xabier, bota! Bueno, aztero izaten da sorpresaren bat, lehenengo emaitza da Cristian Salvesen bi barritas... barritas de merluza minus bat. Jarraitu, jarraitu. Frutazi, berduraz, Pascualek bat, gruaz, atzondok, bat, berdinketa. Bueno, gruak beti, tak, beti zerako gruaz. Puntua, atzondo gara mandute. Segi, Xabier. Titiriteros de Sebastopol. Markatu, titiriteros de Sebastopol. Iru, cisternas zapiain di. Beste ekipo mitiko bat, ropa deportiva zirauna, utz, calzados oski, bat. Bueno, calzados oski rentzat sekulako emaitza da. Zurtidos artidat, lau put... Puticlub manolik, bi. Urte asko dara matza, zampion zean, puticlub manolik, baina. Zurtidos artiaz, zokolatezko... Ba, zurtidos... Pastekin eta bar... Izotakoa bada, zurtidos artiaz, beti, beti arriskutzua da. Ekipo gora, eta azkeneko emaitza, polvoronez, la estepak, utz, Chelsea-k utz. Bueno, Chelsea, beti Chelsea, eta, bueno, puntu bat da, eta Chelsea dagoen egoeran, puntu bat onerako hartu beharko luke, Chelsea-k. Gaur, borrokei buruz zintzegin dugu. Borroka futbolean edo... Azkorta tzamana, naiz, tzaman. Tzamana? Futbolaren tzamana. Eta gaur, borroka mundua zariko gara, borroka egitea garrantzitsua delako futbolean ere. Ikus ditzagun ba, Xabierrek, gaur ekarri ezkigun, irudiak. Ikus ditzagun irudia, guai. Kontu zorre, eukalandoko eman dio. Hemen azte dira lardazkan, eta adioz. Konduz. Badatapur. Ei, ei, epaziak, putakumeak, hori. Eman, eman eta... Zopeio duna. Horere, pasion de gabilan ezeko protagonista. Zulebro ja ematen du. Kabro izamarra tipoa, haber beste hau. Gehiago ere baditu, go. Zapalduen du Juanito bezala. Bai, beira, eta badoa, eta tangana sortuta dago. Tangana, ze hitz polita. Tangana, bai, ikuste du, ba, ze gertatzen ari da hor, Xabier. Hortze, Zibazeko irudiak dira, edo... Bai, Zibazen askotak dara, bera, badoa beste bat hemen, eta hemen dago, delegado de campo, ezinean, ezin kontrolatzenik egoera, eta tamba. Ze ekipo dira, hue, Pumas eta Zibaz, edo... Pumas, Zibaz, bai, Mexikon gertatu da, edo Puebla da, ez nago oso seguru. Veracruz, bera ere izan ziteken, Veracruz. Veracruz ez da, baina Puebla izan ziteken, bai.
Eskerrik asko. Baina Mexikon hau oso normala izaten da. Mexikon tangan asko izaten aldira. Tanga gutxi, kostaldean gehiago. Kostaldean, Acapulcon, Cancunen... Hor tanga ugari bai. Eskerrik asko ba, Xavier. Zuri. Eta honen bestez, honekin eta honen gan. Zuri aita, angoiko guztian duna. Espiritu Santuarekin batera... Oste eta aintza guztia... Gizaldi eta gizaldi guztietan... Amen. Zampion zaleo, gozatu. Datorren azter arte. Bueno, hoxe, Zampion za... Eta kirolkontuekin jarraitzekotan berritzene, orain lasterketa garrantzitsua daukagu eta gure bi gonbidatuak, Xavier Euskize eta Jose Antolos... Onda, gustoa! Bai, oso gustoa. Gustoa, seita, lazai... Baina, ez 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 ziminokeri bat prestatu duzu eguretza. Bueno, ez ez ziminokeria guain gontan, lasterketa da, eh? Zuek mandoak imanekatu eta aurrena iristen denak, arek irabaztegu. Hori bai, aipatu behar da, errepidean zehar, anoaguneak izango dituzu, eh? Hoxe, anoagune, hoxe da, ipurtu nago gozadara. Hori, anoagune, anoagune edo eta bitu baliamiento. Eta gero, kafe makin ere bai, angeratu behar duzu, kafetxo bat hartu, eta gero aurrera berrizele bila. Eta nizun bidek ematen, eh? Ematen, sekulako bidek ematen jozu, eh? Inbidi ja, jarri, hemen esita, amago, hau, buelta txo bat hartu. Bai, jarri gonaiz, ez. Baina, garren, nola joan gozara, nahi zuen ben bakarrik utziko? Nahi zeraiko, eh? Zure zinturon de seguridad egin zago nahi. Oso, ondo, oso. Bi hori eramango gaitu? Bai. Bueno, nik hiru esan dakon, ondo atzat, Josina. Bai, fenomeno, fenomeno. Ondo, Xavier. Bai, bastante ondo. Bueno, hiru esan dakon. Bueno, abiatzeko moduan, eh? Ba, bi eta hiru! Aldu, Xavier, aldu, bau atzera! Bizu gehitzu agian. Bala tozera, bala tozera, Xavier! Bizu, bau, bau. Venga, venga, hortxe askota, hortxe askota. Eman, eman. Xavier, aztera, bau, bau. Buta, jesi, jesi da, buta. A ver, venga, bai. Txamara, bai. Quieto, Y 4x4 no hay tuta o da... Arrazoi. Bueno, txapeluna, aurrenengoa, Joseba Iña, eta Xavier Euskize. Xavier Euskize, Xavier Euskize. Ahí va, Xavier. Ahí va, Lola que va, Lola que va. Chalo, solta más. Yes.
Bueno, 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 torri, torri, torri. Honek ez dakiz emateu, baino... Oh, el konki se maten dure, Jandre, oke? Se mata risku, por favor. El konki zen ikutu hartzen dugu gaurko. Bueno, juke badatze gure konkistadorek, guatzen ikustea. Decisión, decisión. Konkis! Gabon, Euskal Herria! Gabon, Nancy! Zeinek idea basiko da aurten el konkiz. Ez que ezin dutela ran, ezin dut hori horrena ikustia da. Ezin dut erran, ulertu. Bueno, eta ze dugu. Mobila, kargadoria ondatu intzait eta kargatzeko zio zer izango zu, ez? Blackberry bat. Bai, ez dakitzen bakia, baina, bueno, izango da... Hale, Jantzi, egin mena naiz. Me estás siguiendo, oke, hostias? Como siguiendo? Zumeño nero torre naiz eta. Dame tako las cojones, Jantzi, eh? Ni juten aukentoki guztida, iotea izta. A ver, jaguren. Zera, mobil berreia berdia. Honi bateria, bihar dutan zeitu ingazaz daio eta zoze maiak. A ber, jaurin, algo. Bueno, ofertas. Badukagu zerbait berriagoa badukagu bai. Blackberry hau, Samsung Galaxy, Samsung Galaxy tableta bonditu azuretako, iPhone-an, edo bestela betu, hau politxa da, Nokia 41 megapixeleko kamaragin. Batu da, tamtxo. A ver, Jantzi, ik informatik azta asko kontratuko ek, zein dik honena? Ne guztotu honak hona eta honak diela. A ver, Jantzi, decisión, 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 erabatak zoze esplamentoz. Ekit ba, digitala bada, ez dakizzer botoiekin, kamara, ez dakiz... Bueno, zuk jakin guzu, nire galdetu? Bueno, bale, gauzat ingo jo. Bai. Asamblea ingo jo. Mobil bat erosteko asamblea ingo jo. A ver, Jantzi, membrillo, soido, membrillo, sonotone, sonotone, ozea garzia. Bueno. Asamblea ingo jo. Telefono aukeratzeko, asamblea indezagun. Joskozko telefon hori aukeratzeko, hau ere muntatu inbiar, korta. A ver, Jantzi, con énfasis, con énfasis, konkizem izela, énfasis. Bueno, bueno, hain jendio... Un poco de espera, un poco de espera. Asai, onget horri, kortak bere telefono berri aukeratzeko, hori bai, telefon horik onena aukeratzeko, antaratu dugun asamblea berezionetara. Bost modelo ditugu eskonazian. Bat aukeratuko du kortak, bere etorkizuneko telefonoa. Beraz, adi! Adi! Ay, adi no txer, adi no txer! Bat aukerau. Tablet fuera. Au? Tablet fuera. Horrek ez di telefono ematen. Hoi, zukaldeako tablet ematen tikatzeko eta, ez? Gaina, patrikan ez deixatzen. Fuera, tablet. Lau geratu zizkigu. Blackcherry. Blackcherry fuera. Bota ja txiki egitezka. Zene, biat pautalu haueken ez de asmatuko. Uno eman biherrian, tres emango zioteta, ez? Ez? Hortan arrazioa gazu. Iru garatzen dia, nurak modernuak, digitalak. A ver... Samsung. Pentsa ondo, eh? Ba, pentsate, Samsung fuera, Samsung fuera. Hau fuera, Esteba. Hoire, ondik ja, eh? Hoi hemen sartu, eta zen botei, paketien markatzen egin zela propio. No, no, quiero Samsung fuera, Samsung fuera. Ustedes están decremendando a Samsung porque la tiene más grande como los demás. Como nosotros jugamos, la metemos más grande que ustedes. ¿Me está entendiendo? Pájaro, lárgate de aquí. Yo ya dije la Patagonia. Yo tengo mucho más cojones que tú, ya lo demostré en la Patagonia. No, no, en la Patagonia... Tú en la Patagonia te fuiste echando hostias. Tú te fuiste echando hostias, pagó, será. Pero yo salí en calzoncillo, sabía que la tenía bien parada. Vete de aquí. Si no quieres conocer la corta de verdadero, vete de aquí, bárbaros. Que te voy a dar dos hostias. Te voy a dar dos hostias. Vete de aquí, vete de aquí, de cabrón. Bueno, me voy yo. Bueno, arreando que ser un tío. ¿Has oído, no? Y prefugio. Con tu pinga parada, bueno, orduan, lasai, kuba tarra da... Yo soy tranquilo, yo soy tranquilo. Yo por ese nervioso no me pongo. Lasai, orduan, bigarren paketerik ez duzu nahi. Ez, Samsung fuera. Batekin nahi kuba. ¿Qué tienes, membrillo de los oídos? Eiko, Samsung fuera. Vale, orduan, bigarren dia, Nokia eta iPhone-a. Ondo pensatu, Hemen dikan, telefono batekin, joan antzea txerata. Ondo pensau. Pentsau dez. Zein aukera hau. Duelo, ingo deo. Duelo. Nola, que duelo bat, telefono eta aukera, duelo bat. A ver, ketiz, membrillo, sonotón necesitaz. Duelo esan dit, duelo, duelo erabakiko jau, zein amakoten. Osa, bi telefono hartako duelua? Hoxe beha. Bueno, hiendezagun bat, duelo ditxosozko duelo hori. Oen, nire buruan egiten dioan galdera. Nola, esmatu batzu, nola erabaki edo, nola... Oantxe esangoit. Nola, a ver. Oantxe esangoit nola. Nik, bi telefonoa bakartuko jot. Bai. Batea, ne Andrian telefonoa markatuko jet. Aldi berien. Bila batera. Bila batea. Eta? Aurrenekua konektatzeana ne Andrian telefonoakin. Hala, ja, azkarrenak, arek irabaziko duelua. Lehen linea ematen duna. Oita. Ura, aukeratuko duzu. Arek irabaziko duelua. Ah, bueno, azkartasuna orduan zuen. Ez entendio, no? Bai, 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 ulertzen du. Orduan, prezatzaude. Prezatzio. Bai, orduan, duelo hasiko da. Iru, bi bat, ekin. Markatu zenbakia. Ondo, markatu eta bila batera. Ja. Ondo.
Ikus dezagun, aber, ja, nork ematen duen linea lehendabiziko. Ja! Hoxe, hori egin du lehenekoa. Bueno, ba, ordon, iPhone-ak irabazio duelua, beraz. iPhone-a da zuera telefono berrikia. A ber, tu, Jaurin, jarriak iPhone-e oitako bat. 149 €. Vale, ba. Ez da behizki. A ber. Dirurik baldozu? Baldozu dirur, bai? Hemen, hemen, hemen. Tarjeta. Ah, bueno, bueno, bueno. Tarjeta, hostias. A ber, ahi ba. Zorri dirur, ba. Sobra egitzako. Bueno, nik bat izkiak, handiak, nintzin behar zekateta. Aio? Ba, eskuminak eman mirar iri, eh? Aio, korta? Oie, Antzi, usted lo tiene que hacer en vez de comprar un cargador nuevo, que tiene que hacer comprar un teléfono nuevo, porque usted no tiene más que dinero, porque han estado adelantándose a nuestras cuentas, ¿te entiendes lo que te digo? ¿Usted me está entendiendo, no? ¿O no me está entendiendo? ¿Quiere que sea más claro? ¿Sabes qué te digo, cubano? ¿Qué? Esto, ves cómo tiene riesgo de la cargadoría. Ongizan. Y se anuncha y que te den. ¿Qué te ha dicho? El que te den la entendida, pero el otro no. Echera, Juteco. Ospa, Anca Mendiz. No es. Ospa. Xavier, ¿el taco va? Hau edo nezultako, pinen adanetan. Josean hau ditako zeuden gordetan, zora harria. Hau zekizteko, orin ala, kakaiteko gaineko. Bueno. Ez da pentsatu edo. Hoi buru jartzeko. Buru jartzeko, de. Nik hau ditzantziko. Hau ditzantziko. Garne baina alderantziz jarri ez. Hau ditzantziko. Naparko eskorrek oso gozoa dauzko. Olio gara, na. Oli badia, zitu nadia, zurrekin. Oso ondo, Xavier. Bueno. Gindu nire apukatu ez beste ez da pentsatu Bai, hau garrantzitsua dira. Errepidetako zaldunak, jaun andreok. Errepidetako zaldunak eta legearen zaintzaileak. Desastre hutsak, hori ere. Flamarike eta mi sargento guardia zibila. Hala, muy buena. Aquí estamos, el Flamarike y yo, presentando nuestra nueva encomierda. Encomierda no, mi sargento. Encomienda, encargo. Bueno, pero como el encargo es una mierda, entonces una encomierda como un pino. Se trata de hacer cumplir la normativa vigente sobre el programa de la ATEZATE, lo cual viene a dejar siendo lo de dejar la basura colgada de un poste. O sea, sí, el mire usted guirie. No, es el Rostegirigues, mi sargento, el Rostegirigues. Bueno. Que se trata de establecer controles para interceptar vehículos que cogen basura en sus pueblos y lo van repartiendo por los pueblos de alrededor. Que eso, aparte de ser una cerdada, viene a ser turismo residual. ¿Pero qué tiene que ver lo que hago yo en verano con lo que estamos haciendo aquí? No, lo que usted hace es turismo sexual, no residual, mi sargento. Ah, bueno, prosigo. Mire, mire, un coche, quieto, quieto. ¿Ah? ¡Alto la mente técnica! ¡Alto la buena civil! ¡Quieto! ¡Aparque el coche y apague el motor! ¡Venga! A ver, Flamarique, haga un análisis porcularizado. ¿Porcularizado, mi sargento? ¡Pormenorizado! Porque los análisis, cuando son para por el culo, son porcularizados. Bueno, a ver, ¿dónde reside usted? Yo, al Baltisquetán, está a 5 kilómetros. Sí, ya sabemos dónde está a Baltisquetán. Limita al norte con Uzbekistán y al sur con Tayikistán. Este seguro que lleva cucur caducado para no hacer el atezate. A ver, sácame el coche, los dos, usted y usted. Venga, al coche, venga, no hay nadie más atrás. No, no hay ni crío, ni perro, ni nada. Venga, abra usted el maletero, venga. A ver, vamos lo que hay dentro. A ver, ¿qué es eso? Mire, un recipiente. A ver lo que hay dentro. Mire, Flamarique, les hemos pillado exportando calandraca, curruquillo y otra basurilla a otro pueblo. Por favor, un respeto, que no hay ninguna basurilla. ¡Cállese! Que les hemos pillado llevando el polvillo de la barbacoa a otro pueblo para no hacerle atezate, ¿eh? Seguro que todavía tiene restos de grasilla y chuletilla, seguro. Voy a probar. ¡No! ¡No, por favor! Lo que le digo, sabe a chuletilla rancia. Flamarique, compruebe en la guía del atezate. A ver, vamos a ver, la ¿qué día se echa el polvillo de la barbacoa? Lunes tenemos pelotilla de moco, tarzanete y pelotilla del ombligo. Martes tenemos de la leire, capaquete y compresa. Domingo, ceniza de chuletilla. ¡Qué casualidad! Hoy, pues nada, queda requisado. ¡Uy, no, por oiga, favor! Pasada. ¡Por favor, son las cenizas de mi suegra! ¡Basura! ¿Ah? ¡Cenizas! ¡Basura! ¡Son cenizas! ¡Basura! ¡Le digo basura. Que son cenizas de mi suegra! Sí, lo que dice todo el mundo. Que si yo no he sido, que si chupa que ya te aviso, que si no soy yo, que si es mi suegra, al cubo de la tezate. No, ¡no! ¡Al cubo no! Agárreme, ¡no! Mucho. ¡No! ¡Venga, no. Para ¡venga, a tomar por culo! ¡No! ¡Venga!
hombre, a reciclar a su pueblo. Venga, circulen que gerundio. Ay, flamarique, qué satisfacción da el trabajo bien hecho. Con esto de la barbacoa me entró así como un hambre que... Flamarique, recoja el control que nos vamos. ¿Al bar? No, al puti. Hortxe gure guardia zibilak, Flamariketan min sargento Susanean gainera. Zer pasatzen zaitu? Ez, ja, gintzen ega bukatzen ez, eta ber jamanera politio lehen otorrian noi, aber etortzen da, berriz epetzen zaiten, eh? Bueno, pixkanaka, pixkanaka. Errikin olak eta guztoko alditzu zuen pareja? Guztatuko ez ezkiku, ba. Folklorearen oinarria dira, eta eredu garri guzti ontzat. Bai, dudan, bai. Ibitzatxate bate, baten beste, dantzan, zandangoa. Gutxi, lana asko egiten dugu Josanek eta biok, eta fronton ez frontona, eta asti gutxi izaten dugu. Bueno, folklorea esan dezulako, baina egin esan guke bauzke, aizkolari? Bueno, tarteke bitzen da. Kusiko deu. Ez zuri ere bai gustatzen eskelaik? Ba, eskelaik gustatzen eta trontzarrak alarik eta ingudekin ginkan, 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 ginkan. Eskelaiak, jenandera. Eskelaiak. Iritzi txuk morroskuak todote errenuan. Mafia bat montatu dute batzarrik iruan. Akizu hain zen negozeiotan, eolulako kontuzik inetan, inoiz ez zio jakitei gure aizkolaiekin, aizkolaiekin. Batoz, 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 aizkolaiak. Endu faetik ez bai jasau nahi betxun erdian aizkoak edo bat. Boite, Rufino! Bastante. Ah, Floren. Hola, hola, hola. Bueno, urrena kanpoa gutatzen unak apaila patzeik, eh? Ongi. Nafarroako urrak eta muniadoren izenean, baina inork ez alia zuela hundu behar bajera garbitzen. Hi, maldota jokatzen behar, gaitu zen aidek! Berdin zait! Hara, dena nik egin behar dut. Egun ematean kaka jango zaituzte. Nik hau garbitu bezpanu. Ziminioa baino zerine guaztarete. Ineki. Tarteka guke garbitzei ut, bajera, eh? Hara, Josebari, agarrik ez honiri, eh? Hara, arkoia gure hemen dago. Jundaneko bi urtean bota behartzen dutela, baina oraindik hemen dago. Ea, nes botatzen duzuen? Bona, bota bako dugu. Gainera, egun baten, hilarkon jelatun poltsa bat sartu nun, eta egunen baten, banan-banan kontatuko ditut. Nafarroako kondestableren zaldie, baina arrautza hundiago dituzue. Hara, zertarako kontatu behar duzu hilarrak? Ba, aspertuta nago nian, hilarrak banan-banan kontatzei dut. Baina, Floren! Nola izide? Bera, eintzatzen nahi dizuna, baina garbitu dut errepente. Bestela, kafesin bat hartu dutoreko nahiz, eta orduan ikusiko izue. Bo, zeu zeibia, kadeu, arko izi ginoenekin! Ni humerrezegat, zera gehatutan atxo, idiri zepiloa pasatzeko. Bai, gire, ne, arrebakin, ginekologoa jopienak. Bai, eta nire... Bai, Floren, igiatu hemen garbitu eta deitu txaterrikoi. Bai, oinak! Magnum Armendradok. Minio ze hostia, itxita geratu naiz. Errupin! Inaxio! Josemai! Deitu ingo jet! Kobertura kaput! Eta kobertura eri! Eta zer egin bortu niko nahi! Para? Magnum Almendrado! Bueno, beto horri bitartian, momon elatu bat jango dut. Hauden magnum beteken da. Mobila! Amanda! Bai, ¿verdad? Buenos días, señor Florencio. Mire, soy Evelyn y le llamo de Vodafone. Le quería consultar sobre las tarifas planas que tenemos a su servicio. ¡Encerrado! ¡Que me he quedado encerrado en el congelador! ¡Ay, maleducado, hijo de conquistador! ¡Conquistador, no! ¡Congelador! ¿Cómo os pindí? ¡Ja!
y Florino Cristosier. Auskalo, baina hongoek, eiziako paran amatiten du. Ba, alare gutxinez arkoiak hanbo ditxugundu du. Oain, Jose Mari, orain egin dago, eh? Hain egin, azio honbat indiu. Bai? Zai, arko ja, ONG bat ideitu jau, eta biharra du jendiantzeko emateko esan dut jau. Oso ondo, Jose Mari. Oain digane funtzionatzea egita. Oso ondo, Jose Mari, posten hau, askenean ontzolizmo alde bat ere utziz, de. Oh, ti, sarte jaute bat duatuk eta orduak, eh? Bai, guazen, eta behan du aliatzea bat duk. Venga. Venga. Au, susto. Norbait a bilor. Lagundu! Eminola, lagundu! Ai, cobertura kaput. Lagundu! Ai, finduseko gamba zikin babezala bukatu gitu nire egunak hemen. Eta zara egingo dut. Bueno. Hauek etorri bitartien, ilarrak zenbatuko ditut. Bat. Bi. Iru. Alare, inusi da olia timuek, eh? Zardu ba, onzak jazio eta ez teo gobi gaina. Arrazoiaga, arrazoiaga, goide, arrazoiaga. Arrazoia, errupin, baino ikesne, landuk eta, ze jakingo duk. Ba, bonde, zule eta ez egin jakiak bat ikbe delitua, eh? Hoke seko bese kria. Ara, arrazoia ere eraman dut, eh? Ah, bai, deitu je, oen ezekuek, eh? Eraman dut eta, bueno, pagia harko jen asuntua, finikitau. Finikitau. Ta no, Kristota eman dut je. Hola. Jaun Andreok, asko gaiak, ez zuztenean. Bueno, eta gaur hemen Finlandian gurekin konbidatu bat, Xavier Euskitze eta Jose Antolosa. Gauta guen entarte berezik bat orain estrenetu behar dugu entartea gainera, eta kasunetan gainera, gonbidatu fin batek aurrera erakarreko duen entartea. Bai. Ardez agun txalo sorta bero batek imezadez, Pampi Laduz! Pampi Laduz, emiratu. Bai, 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 Ez, ez, baina pilotaria hundia eta abeslaria hundia. Batu da razio. Hori zizotan egin joan, abeslaria hundia eta pilotari fina. Bai, bai, bai. Pampi, zerbaitetan lagunduko dugu. Zonia. Tarte berria aurkeztu duzu, ba, berak, gu, hiruokin batera, epaimahiko kide bezala lan egingo du. Bai, hori da, gaur kantatu inberko duzu, presto dute? Eh? Bai, bai. Eta zuk ez alduzu kantatuko? Nik aurrez, hau txak biskatu ratua daukat. Bai. Baina biba zuek lehiaketarako prestatute? Noski, nola ez ba. Berak epaitu egingo duz. Hori da. Beti ere hori egoki egin. Bueno, oso mekanika erraza da kasunetan. Bi kantu jarriko ditugu, bakoitzari hogei bat segundu emango dizkegu gutxo gara bera, eta zuek karaokean horiek kantatu beharko dituzu. Eta gero guk epai emango dugu. Osean, animatzea daiz. Ba, eskerrak gintu nintu dian ditu, bestela, nik kantatuko, xeben. Bueno, eskerrak horretik atzan dinak. Bai, Pampi, bai, eharki mejoratuta. Bai, bai. Zeo, xamber nieta o? Ez, no, ez peletako piperak eta baionako zia. Eta pastiza, pastiza. Gero itzingo deu, jala, jose? Bai, bai, bai. Bai, azkaingo da lasan dien. Azkure da bine hoxin dien. Erdi, erdi. Biba zuen.
Bueno, Viva. Viva zuek tarte berria. Bueno, jaun andreok, esan bezala, lehiaketa honen izena Viva zuek lehiaketa da. Eta bi kantu izango dituzte gure lehiakideek abestu beharrekoak orduan. Bakoitzean 20 segundu. Gero gu hemen epai mailan gaude. Eta txartelak ditugu. Batzuk berdeak eta beste batzuk gorriak aldi. Goria. Gustatzen baldin bategu, berdea emango dugu. Hain gustok ez baldin badugu, gorriarekin gorria. Baina gu bakarrik ez, Josina, publikoak ere botu emateko aukera izango du. Eta horretarako badugu, hortxe ordezkari bat. Publikoari ere banatu zaizue txartelak, orduan, gorri eta berde. Eta boste male lanetan Andoni daukagu gainera. Andoni, ongi etorri. Andoni, Andoni. Gabon, gabon. Gaur bakarrik, Andoni. Bai, bai, gaur. Gaur bakarrik izane. Joda, Julio eta Sekundino Sibila, jundia, zera, azte santuko prozesio zalea da, Julio, saetak eta kantatzen da, bakizu ikiarri ondo kantatzen dula. Baina, Sekundino berriz guztak eltzea jende hartian horrez zuestu egurtzean, han abertzotzea harraplatzeun da. Baina, azte santua, pasko aztea, dela pasadia, ja? Bai, baina, aizo, guztatu ingoztatzen egin urugun da, bilako zuen zehote guapa horitakon bat. Bueno, Andoni, tentu zibili, zuk zenbatu inbarituzu gero, horlegik eta gorrik. Bai, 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 nik otatzen horna, bai. Pilula hartu duzu? Bai, bai, bai. Hartu duzu. Ongi, ongi, ongi. Txartel berdea, txartel gozia. Txartel. Nahi duzunean bikote. Ia. Ira, ba. Oxen. Hoi gruan soy un señor. Satisfaction! Oh! Joseinakin Eartigatxi Finlandian gintonikakin Eartigatxi Zatizen txerrikumiakin Eartigatxi Eartigatxi Hau, zantzen hau, hau? Ooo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 
ba gustoko izan dula gure kantaldia. Bueno, baina tarjeta berde atea du beintzat. Bai. Ei, Xabier, nik izan eskin zapatillak Reebok Pampi. Bueno, Jaun Andreo, que leiak eta honen izena horixe da, eh? Biba zuek, eta biba zuek horixe da guk hemendik esaten dizueguna. Eskarrik asko Pampi Ladusi. Eskarrik asko. Eskarrik asko Xabier Euskizeri. Eskarrik asko gure publikoari. Biba zuek. Horio. Eta Jose Mari Iriondo. Aste osoan zuen bota behar da. Finlandia igande gauean. Niepale! Jau! Jokatuko! Joko jau! Joko! Joko jau! Joko! Joko jau! Joko jau! Joko jau! Gabon! Korta! Ai, korta! Ahora, muy buena. Aquí es. ¡Quieto! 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 ¡Venga! ¡Venga! ¡Deje el coche aquí! ¡Cállese! ¡Cállese! ¡Cállese!